Ongi etorri errezetak programara. Saio hauetan gauza oso sinpleak baina goxoak prestatzen erakutsiko dizkizugu. Ez kezkatu, errezetak edozein adineko pertsonentzat egokituak egongo dira. Gaurkoan, txikietan zentratuko gara. Zure seme-alaben zorion festa prestatzeko edo beraiekin momentu polit bat konpartitzeko. Gaur, irribarre aurpegia duen sandwich bat eta katu sandwich bat egingo dugu. Horretarako, molde ogia, salamia, saltxitxoia, gazta xaflak eta apaintzeko piper gorriekin betetako olibak, gazta freskoa igurtzitzeko eta tipulina erabiliko dugu. Lehenik eta behin, bi ogi molde hartu eta plateran ipini. Salami xafla bat ipini ogiaren gainean. Gazta xaflen ertzak begiak egiteko erabiliko ditugu. Triangelu forman. Aske utzi dugun tarte hau irribarrea egiteko erabiliko dugu. Eta hemen dugu irribarre aurpegia duen sandwicha. Belarriak ipiniko dizkiogu, horretarako saltxitxoi xafla bat erditik moztuko dugu. Salamia gure katuaren aurpegia izango da. Gaztaren ertzak moztu, begiak egiteko. Kasu honetan ere, triangelu forma. Oliba bat erditik ireki, katuari begininiak ipintzeko. Koilare txiki batekin igurtzitzeko gazta txuri pixka bat hartu eta labanaren laguntzaz, sudur bat sortuko dugu. Eta azkenik, biboteak. Tipulina zatiekin egingo dugu, gaztan txertatuz. Ikusi dezu ze polita galditzen den, eta ze aritzera itxoiten probatzeko. Hau da proba, janari arruntarekin gauza oso gozoak egin daitezkeela. Baina kontuz, koska egiten du eta